puntua arteko akta onartzea ala badagokio. Badau zeu zer komentateko puntu honetan? Ez? Bueno, aurrera paseko dugu. Gai zerrendako bigarren puntua, alkatetza dekretuak, honen ganean berri emon gendun batzordean bere bai. Ez badau ez komentateko, aurrera segiduko dugu. Gai zerrendako hirugarren puntua, Izpizua Arkitektos SL-rekin eginiko Gatikako hiri antolamenduko plan orokorra eratze kontratua iraungitzea onartzea ala badagokio. A ber, segundu bat, ameteko diktamena. Bueno, gai hau ere bai batzordera eraman genduen, Aitorrek azaldu zauen moduen, gure hirigintza planeamendua egiteko kontratua eurekaz euki genuen, ja aspalditzu sinatu genuen kontratu hau, luzapen bat ere bai egin genion, eta ja duela 2 urte Bizkaiko Foru Aldundiko hirigintza sailak ebazpen bat eman zauen gure planaren inguruan, eta temporalki suspenditu egiten zauela, ezta, guk zuzenketak egin arte edo testu refundidoa aurkeztu arte. Epe honetan, hainbat aldaketa egon dira, bai sailean bertan, bai teknikarien partetik baita ere, eta teknikoki gure langileak lanean egon izan dira Aldundiko teknikari horiekaz, eta baina zehaztuta daude gutxi gora bera zeintzuk izan barko lirateken testu refundido horren norabidea edo guk behintzat gure plana onartua izan dagian definitiboki noruntz joan beharko zuen. Guzti hori definitzean ikusten dugu horrek suposatzen dauela modifikazion sustanziala deritzona, ezta? Eta beraz, bestelako lan batzuk egin barko dira oraindik aurrera guzti hori bukatu ahal izetako. Lan berri hau ez da Gonzalorekin geneukan kontratu barruan jasotzen, eta beraz, parte biek erabaki dugu kontratua bertan bera ustea, lan berri horiek aurre ikusita ez dauzelako, eta beraz, lizitazio berri bat atara barko genuke, lehenengo eta behin kontratu hau iraingitea, plenoari dagokio hori onartzea, eta gero lizitazio berri bat ataratzea, faltatzen dan, zati hori bukatzeko, beste ekipo batek faltatzen dan zati hori bukatzeko, testo refundido hori egiteko, baina testo refundido hori prozesu guztietatik pasatu beharko litzateke. Bai? Aurkezpena, plenoaren oniritzia, parte hartze prozesua, alegazioak, erantzunak, kopua, eta gero azkenik Aldundia. Eta horrela behingoz Gatikak bere hirigintza plan berria bukatuta daukan. Hori da aurkezpenaren arrazoia, hori planteatu genuen lehengoaldian batzordean, arkitekto talde honekin kontratua egitea plenoak aprobatu zuenez, kontratua bertan bera ustea ere bai, plenoak onartu behar duelako, eta, diktaminatu egin genuen. Diktamena hauxe da. Gaia, Izpizua Arkitektos SL-rekin eginiko Gatikako hiri antolamenduko plan orokorra eratze kontratua azkentzea onartzea ala badagokio. Zioen azalpena. Gatikako udalak Izpizua Arkitektos SL-ri 2009 Gatikako hiri antolamendu plan orokorra eraketa lana esleitu zion 2009an. 2015an onartu zen behin-behineko agiriari Bizkaiko Foru Aldundiak eginiko zuzenketak duten izaera eta garrantzia dela eta berriro hasieratik prozesu osoa hastea daramate. Horrek ekarriko duen prozesu luzatzearen ondorioz Gonzalo Izpizua eta Gatikako udala ados daude kontratua zuntziaraztearekin. Kontratazio organoa Gatikako udalbatza izan zenez honek azkendu behar du kontratua. Diktamenak emaitza hau utzi zuen. Abstentzioak Bildurena 1, kontrako botoak GTIrenak 2 eta aldeko botoak EAJrenak 5. Beraz diktamena aldekoa. Eta gaur osoko bilkuran diktamen berbera jarriko dugu mahai gainean hauze bera bozkatzeko. Ez dakite, bozka emango dugu eta gero alderdiek erantzun? Bai? Bale. Lehenengo eta behin, Bildu? Gu abstenituko gara. Bale. GTI?
Ez. Vale. Eta EAJ? Bai. Zakite alderdiek zuon erantzunari arrazoiren bat erantzen nahi badutzu zuen? Bueno, bai, guk badaukagu zerrezan honen gainean, eta asko zer ikusi dauka orain egin duzune esposaketarekin. Udal teknikoak, Bizkaiko Foru Aldundiko teknikoekin harremanetan daudela, testo refundido horren oinarrik izan daitezken horiek onartuta edo adostuta dauzela, zentzu onargarri batean edo, claro, kontua da hor guri elementu asko eskapatzen zaizkigula. Horren gainean ez dakigu, zeren gainean ari zareten zuek zeren gainean baizik eta zein izan daitezken konponbiderako proposamen horiek testo refundido horretan, orduan. Horren gainean argirik euki ezean, ezin dugu honen aldeko boskarik emon. Kontrakoa, ere ez, beraz, aztenituko gara. Oso ondo. Dana dara Alberto pista batzuk bai dituzue, duela 2 urte Bizkaiko Foru Aldundiko hirigintza sailak emandako ebazpen horretan ja agertzen dira, zeintzuk dira marra gorriak eta horiek leuntzen saiatu gara. Pistak, hortik nobedaderik ez da urtengo, vale? Horrek izango dira, edo horrek izan dira landu egin direzen puntuak. Eta behin kontratu iraungi eta gero eta lizitazio berri bat ataratzen danean, talde berri bat datorrenean, talde horrek azalduko digu danoi, ja teknikoki zer egiteko asmoa dagoen. Bueno, gu gehien baten, gauza ilunek ikusten dugu zamen 5 urte eta pasata gero, ikusten dugu hori zuk lehizuri azaldu duzu ondo. Zuen artean konpondu duzu asuntue eta erabaki duzue, jarraitzea eta beste intento bat egitea, eta nik ikusten dut oportunitate pilo bat emon aldiela, hemen zeuzelan ikusten da politikoki ez dela jokatu ondo diputazioaz, eta gauzela kakanastuta honeaz asuntu ez. Eta guk ez dugu horre erabaki horretan eta prozeso horretan 5 urte honetan ez dugu ezer jakin honeri buruz, aparte horrek zer ageritakoa zeran ebazpena eta diputazioan ebazpena eta horrek gauze guztiek. Eta ikusten dugu hemen susmo txarrateko guz, eta beretan ilun ikusten dugu asuntua, eta ezetza borobila. Oso ondo. Kukuak arriteko honen inguruan esateko beharrezkoa dela, gatikarentzako hirigintza plan orokor berri bat onartuta aukitea, gatikaren etorkizuna dalako, eta gatikaren etorkizuna dalako, eta ez bakarrik etorkizuna. Denotakigun iragana ere bai, iragana iluna auki zuen herri honek, hirigintza arloan, eta guzti hori argitzeko unea da hau. Eta horregaitik hain zaila izaten ari da. Eta hau ez da eztabaida politika izaten ari. Guztiz teknikoa da. Guk hitzartze guztiak aldundiko teknikariekin izan ditugu. Arazoak teknikoak direzelako, ez politikoak. Eta teknikoki irtenbidea eman behar zaielako. Eta hori da lantzen ari garen guztia. Eta uste dugulako gatikak hirigintza plan berria behingoz onartuta eta ondo onartuta auki behar dauelez gauza guztiak oso ondo egin nahi ditugu, eta pasaden denbora ikusirik, eta prozesua, hirigintza planen prozesua super luzea da. Oso luzea da, ez bakarrik gatikan. Herri guztietan oso komplikatua da, erakunde pilok daukate zer esana, oso komplikatua da, eta horregaitik luzatzen da hainbeste. Eta horren aurrean ikusi dugu Gonzalorekin daukagun kontratua ja ezin dela gehiago luzatu, eta horregaitik erabaki hau hartzen dugu, eta horregaitik hau egin behar dugu, idazkariak argi zeukan. Ezin dezakegu ja luzatu gehiago kontratu hori lan berri batzuk egiteko. Eta ez ditugunez, arazo juridiko gehiago auki nahi, uste izan dugu, garbiena dela, kontratu hau iraingi,
eta berri bat hasi ja geratzen den azken fase honetarako. Guk saiatzen gara behintzat hau bastakit argitasun gehienagaz azaltzen, baina benetan konplikatua da eta denbora askotan informaziorik ere ez dugu izan, baina informazio hori datorren enean luzatu egiten jatzue, baina benetan hau eztabaida teknikoa da, puro y duro, teknikoa. Bai, Alberto. Bai, hori ulertuta, lan berriak edo ekarriko dituela honek, lan berri horiek zen diren ere ez dakigu. Eta hemen tartean ere badago fidantza baten bueltatzea, ezta? Claro, hemen fleko asko dauz. Eta, bale, oso ondo, orain dela 2 urteko ebazpen baten gainean hartutako erabakia edo hor dauzkagula arrastoak nolabait honi segimendua egiteko, ezta? Baina, zuk aipatu dituzun kontu tekniko horiek, nik ulertzen dudanagatik, enpresa honek ezin ditu ziurtatu, ezin ditu egin, ez daudelako kontratuan jasota, hori da. Lan berriak dira, klaro. Lan berriak dira, klaro, guk ez dakigu zen diren lan berri horiek. Zelan hartuko dugu erabaki bat honen gainean. Eta orain eskatu edo behintzat atara dalako gaia. Bestela, honi pase emango genioke jakin barik zein diren gai lan berri horiek, enpresa honek edo orduan, klaro, zelan hartuko dugu holan erabakia. Guk pausuak ematen diren bakoitzean, azaldu egiten jatzue eta azalduko jatzue. Eta lan berri horiek zeintzu tirezan, azalduko jatzue lizitazioa prest dagoenan, da hori prestatzen ari gara ja dokumentu hori. Lan berri horiek zer dira? Testu refundido horren gainean, hasierakoaren aldaketa dagoenez, berriro ere egin behar da hasierako proposamen bat, osea, zeintzu tirez, prozesu berria zein dan hori legeak ezartzen du, ez da ez dakigun zerbait, hori legeak ezartzen du zer egin behar dan. Baina berriro ere, dokumentu berri bat aurkeztu beharko litzateke, hala ere, aurretiazkoak laguntzen du, baina dokumentu berri horrek zuzenketak jaso beharko lituzke. Gero bestalde, azken urteetan legez berriak direzan txosten batzuk ere jaso beharko lituzke, guk 2009an kontratu egin genuenean Gonzalo Izpizuarekin, adibidez, LA esan derrigorrezkoa, genero berdintasun inpaktuzko txostena ere esan derrigorrezkoa gaur egunean bai, beraz horiek guztiak ere batu egin behar zaizkio, eta zer egin beharko genuke? Berriro ere, udaletik pasa, udalbatzaren oniritzia, parte hartze prozesua, azalpenak herritargoari, alegazio epea zabaldu, alegazioak erantzun, jaurlaritzari bidali, jaurlaritzak erantzun dezan, gero berriro ere udaletik pasatu, eta azkenik aldundiari bidali, aldundiak ere esan dezan horren inguruan esatekoa daukana. Eta dena ondo egonezkero, behin betiko parkatu, oniritzia. Hori izango litzateke prozesu berri hori, zabaltzen den prozesu berri hori. Hori legeak ezartzen du, baina horrek ez dira egon aurreikusita arteko kontratuan, eta jada luzapena bat bazeukan, horregaitik juridikoki ikusi da argiena eta garbiena hori zala. Nik hori ez du zalantzan jartzen, baina konturatuko zara, guk azalpen hauek jasotzen ari garela, behin bosketa emonda daukagunean. Hau alda bidea? Ez guk batzordea izan genuen, guztioneri erantzuna emoteko batzordea duela 2 aste izan genuen, eta galdera gehiagorik esan egon. Bueno, batzordeen gainean eta batzordean eztabaidatzeko ematen den giroaren gainean, igual beste egun batean ere hitz egingo dugu. Ia ematen den giroa egokia dan, honen gainean ematen diren azalpenak guk ondo barneatzeko eta ondo ezagutzeko, baina hori beste eztabaida bat da. Bai, baina giroa batzutan hobeagoa izaten da eta beste batzuetan ez, baina erantzunei galdetzeko aukera, galderei erantzuteko aukera beti dago. Da hori egon da aldez aurretik baita ere, Bale. Laulan izan da? Bai, nik amaitzeko, Izpizu arkitekto taldeari bidaliko diogula akordionen jakinarazpena, eta gero, bai, aipamen txiki bat egin dio idazkariari, lizurik esan duen moduan, egia da 2009an bertan ipintzen duen bezala, adjudikatu egin zitzaion, gero 2012an luzapen bat egon zen, eta 2015an onartu zuen Gatikako udalak dokumento de aprobación provisional. Gero aldaketa txiki batzuk egon direz, erakunde sektorialetatik, baina, bueno.
urteak pasa direla. 2015-etik ona urteak pasa direla. Eta orduen kontratu hauek, luzapenak medio, praktikamente aldatzeko beharra bazegoela. Hori da. Vale, eskerrik asko. Gai zerrendako 4. puntura pasako gara orduan. 2021 urterako euskara sustatzeko erabilera plana onartzea hala badagokio. Gai hau ere bai, batzordean tratatu genduan, dagokion batzordean, eta diktamena dauka baita ere. Diktamena da, gaia euskara sustatzeko erabilera planaren 2021ko kudeaketa plana. Zioen azalpena. 2021 urtean, Gatikako udalean euskara sustatzeko erabilera planeko 2021ko kudeaketa plana onartu behar da. Besteak beste, euskara sustatzeko ekintzak burutzeko udalerrian. Diktaminaren emaitza hau izan zen. Aldeko botoak 5. EAJ-renak eta bi bere bai GTI-renak aldeko botoak eta abstentzioa 1 bildukoa. Diktamena beraz aldekoa zan. Eta diktamen berbera jartzen dugu gaur mai gainean, Gatikako udaleko ESEP, euskara sustatzeko erabilera plana onartzeko. Bildu? Guk baiezko emango diogu, baina gero honen bozketa honen arrazoiak ere eman nahi ditugu. Oso ondo. GTI? Bai, zuitza, ez. Ez, bera, ustut bera da bilela, saiatzen ari dala, txonik. Vale. A ber, txaron Mikel, nik aber audio emon albadotzut? Gero nik Aitor ez dut ikusten, Bai, Aitor. Txone, a ber, bai, hor dago Aitor. A ber, Mikel. A ber, oin, Mikel. Bai. Vale, eskerrik asko. Ez que joan da esta imagena eta ez dakit orain nola lortu. Bai, entzuten datu. Entzuten datu. Vale. Baietz. Vale. Eta EAJ? Bai. Zone, desaktibako dut Mikel orain. Ja. Vale, Bildu. Bai, dokumentua aplikatibo baten bitartez sortua dela, eta karo horre bai bat zehaztapen eta beti gelditzen dira emetik kanpo. Aplikatibo horrek lanak errazten ditu, baina horrek ere badauka arrisku bat, eta da modu automatikoan edo gauzak betetzea. Nik bai ikusten dut aukera alferri pasatzen utzi dela hau ere euskara batzordean edo komentatzeko. Hala egin bada niri behintzat eskapatu zait kontua, ez dakitalakorik edo egindan. Bai. Eta gero, badauz, nik zalantza daukat, nik holan ulertzen dute, eta mesedez argitu, ez daukat oso argi dokumentua bera. Nik ulertzen dut badaudela helburu nagusi batzuk, 14 hau izuzen ere, ustot 14 direla, gero azpi helburuak daude, eta gero azpi helburu horiek lortzeko ekintza batzuk, horiek urdinez edo, bai, markatzen direnak. Holako menu batetik edo aukeratzen direla ekintza horiek. Azpi helburuak ere menu batetik aukeratzen diren bezala, bai. Orduan, naiz hasiko aplikatiboan ikusten ditudan zalantzak edo, azken finean ikustu dut udalerri guztietan antzekoa erabiltzen dela, bai. Baina gauza batzuk bai deigarri egin zaizkit, adibidez 5. helburua lortzeko, 12 azpi helburu daudela, eta 2 ekintza baino ez direla proposatzen horretarako, bai. Bueno, gero 14. helburuan, badala apurtxo bate kajon desastre esaten dana, eta horrekintza guztiak daudela sartuta, bai. Baina, bueno, hemen egitea da kontua, gero ekintza horiek zelan garatuko diren ere, bai, suposatzen dut, lanketa ekarriko duela horrek, bai. Orduan, labur bilduz, euskara batzordeari mesedez honen berri emotea eskatzen dut, bai. Eta gero bestetik, ingo diren ekintza horiek, ahalik eta kontsentsu handienarekin egitea. Besterik ez. Eskerrik asko, Alberto. Arrazoia dekozu euskara batzordetik ez dela pasatu. Ez dugu euskara batzordeko deialdirik egin
dokumentu hau pasatzeko. Egia da, urtero bezala, azkenengoko momentuan konturatzen garela esepa onartzeko plazua datorrela gainera, eta karraderan sartzen dugu gure batzorderako, eta gero plenoan onartu ahal izateko. Eta horrek eraginda, aldez aurretiaz, ez da euskara batzordetik pasa. Hala ere, egia da, UEMaren laguntzarekin egindako dokumentu bat dala, UEMak oso ondo ezagutzen du gure herriaren egoera zein dan, eta behar izanak eta zeintzuk dira, eta guk zer egiten dugun eta bar. Orduan, horrere konfidantza bai daukagu, baina egia da, euskara batzordetik pasatu beharreko aurretiaz pasatu beharreko zerbait izango beharko litzatekela, eta ez dela egin, eta konpromesua hartzen dugu, behintzat behin pasatuta, euskara batzordean aztertu dezagun, zenik ulertzen dut dokumentu honek ere bai biziak direzela, gidalerro bat direzela, baina aldaketak ere jaso al dituela kasu honetan, eta ekintza berriren bat okurritu eskero euskara batzordearen barruan atxiki dezakegula. Eta gero gaiaren inguruan, bosgarren puntua, azken finean, zera da, ez? Ikustaraztea, guk hor aukera gitxi ditugu kalerik ez daukagulako, ez? Azken plaza daukagu eta udal eraikinak, ez? Eta horrietara zentratzen gara gehiago, eta gero 14. Kultura arloan guk eratzen dugu gehien, kultura eta aisiaren inguruan asko lantzen dugu euskara, eta pisu handia emoten jako udal honetan, balkartekin bat, eta lankidetzan ibiltzen garelako, eta horreri garrantzia handia emoten zaio, sare oso zabala danez, jende gehiagora heltzen garela uste dugulako, ez? Baina, ni konfidantza daukat, horregatik, ez? Euskara batzordearen barrutik bideratzen badugu, gehi, gure kulturretzearen arduraduna, UEMarekin lankidetzan, eta gure elkarteek daukaten sare horiekin bat, guzti hau batera eraman dezakegula. Baina, arrazoia deko zuzendakoarekin, eta euskara batzordeari bideratuko diogu dokumentua. Pasatuko gara, 5. puntura, eraikinetan eguzki energia hartu eta aprobetxatzea arautzen duten udal ordenantza hasierakos onartzea hala badagokio. Gai hau ere bai, batzordean tratatu genuen, eta ordenantza barri baten inguruan hitz egiten ari gara. Azken hilabete hauetan, gatikan behintzat, interes handia sortu duen zerbait. Eraikinetan eguzki energia hartu eta aprobetxatzeko zerak jartzea, pantaiak edo euskarriak edo dana dalakoak. Guk ez geneukan ordenantza, berariazko ordenantza bat, honetarako, zera aplikatzen genuen, inbernaderoen ordenantza aplikatzen genuen, honetarako, baina egia da, esan bezala, azken hilabetetan hainbat norbanakok eskatu dutela, baimena horrelako euskarriak, gailuak, edo ez dakit, Alberto, zu jakingo duzu, zelan deitzen jaken hauei, panel hauei, ez dakit, gailu euskarri, edo danadalakoei, horiek jartzeko hainbat eskaera izan ditugu, ez? Eta, uste dugu, gainera, etorkizunen aldeko apostu bat dala baita ere, eta bere ordenantza, berariazko ordenantza izan barko lukela, badakigulako baita ere, inbernaderoen ordenantza horrek, traba ugari jartzen zituela, eta honek posibilidade gehiago zabaltzen dituela guk gaur aurkezten dugune ordenantza honek. Parte hartze prozesua modu ezberdin batean egin behar izan dugu, aurten, lehen aurkeztu egiten genuen, jende horren eta orain web bitartez eta sareen bitartez eta bultzatu eginda parte hartze prozesua,
ekarpenik ez da egon, baina bai dakigu jendeak jaso egin duela, eta jakinaren gainean egon dela persona ugarik deitu dutelako eta etorri direlako udalera honen gainean galderak egitera. Horregaitik gainera, interesa daukatelako honelako euskarriak eta bar jartzen eta jakin nahi zuten, ia zertan genbiltzan, eta esan genuen, bueno, ordenantza bat egin nahi dugu, hau gehi baita ere galdetu duten obarien inguruan. Hori ja, guk ordenantza fiskal aldatu genuen. Bonifikazioa zehaztuz, honelako zerbait jarri eskero, zenbat urte, 3 urte uste dut zela, bai? Bonifikazio egongo zela. Bi hauek oso lotuta egon dira eta jenteak asko galdetu du bi gaiengatik. Bueno, horregaitik sustatu genuen ordenantza hau egitea, esan bezala, beharrezkoak izan direzen pausu guztiak eman ditugu, eta ja, hilabete honetako batzordean aurkeztu genuen, eta diktaminatu egin genuen. Orduan diktamina irakurtzera pasatuko naiz. Diktamena. Gaia, eraikinetan eguzki energia hartu eta aprobetxatzea arautzen duen udal ordenantza hasierako onartzea hala badagokio. Zioen azalpena. Gatikako udala herritarren interesak babesteko bete beharra duen eta horregaitik haien kezkez arduratzen den toki administrazioa denez, bere eskumenen arloan energiaren erabilera sustatu nahi du herrian. Horrela, energia xedeetarako erregai fosil gutxiago erabiliko direlakoan. Era berean, ordenantza honen bitartez eguzki energia erabiltzeko instalakuntzen araubidea onartu behar da. Besteak beste, udal baimenen, izapide, administratiboak eta instalakuntzen ezaugarriak arautzeko. Diktamenak emaitza hau utzi zuen. Abstentzioak Bildu bat eta aldeko botoak GTI 2 aldeko boto eta EAJak 5 aldeko boto. Beraz, diktamena aldekoa da. Eta, bueno, diktamen berbera mai gaineratzen dugu. Vale? Bildu? Guk bai, eta gero azalduko dute zeratik. Vale. GTI? Guk ere bai, baina gutxiengo dokumentu modura, gehien baten, uste dugu olako gauze bat aportazio eskaza izan duela eta herritarren partetik, orduan, gure honke aurrera bidean parte hartze horregaz eta danona esperientziaz ia hobetzen duguna, hau orain onartzen duguna. Vale. Eta EAJ? Bai. Vale. Bai, Alberto? Bueno, honen gainean badaukagu esateko olako prozesuak eta martxan jartzen direnean ondo zaindu behar direla. Ze horre datekin eta kakanaztea onda, ekarpenak noiz arte egin altziren, eta hori ondo zaindu behar dela. Bai, kontua da, okerrezpanago, diktamina boskatzen ari ginen batzordetan, eta etxeetara llegatutako informazioaren arabera ondino ekarpenak egiteko aukera bat zegoen. Badakit hori batzordetan argitu dela, kontu zibili behar da daten kontu horrekin, okerrezpanago. Bai. Ez, Alberto, aktan hori txarto jasota zegoen, baina ez zen egia, ez zuten kointzidututen fetxak. Aktan bai horrela jartzen zuen, baina hori ez zen horrela. Eta orduan momentuan argitu genuen eta konpondu genuen aktan. Bai, mekanek zuzenketa egin ziren. Etxeetara eta webunean egondako informazioa, hori zelan egonda? Hori ondo, aldez aurretik bidalita eta datak ondo egon ziren. Baina gure aktan hori txarto jasota zegoen, eta nekanek zuzendu zuen. Bai, egia da, bai. Alberto, egia da, bai. Bale, orduan ni oker nago. Orduan parkatu, ez ditu dalako gauzak behar bezala jaso, neure barkamenak. Gero bestetik dokumentuan bertan sartzen garela, lehenengo puntuan, nik suposatzen dut hau modu zabalean edo aplikatuko dela. Bai, lehenengo puntuak dio, ordenantza honen sedea hor agertzen dauen horretan, bai, azkenengo lerroan dio, energia elektrikoa sortzeko eta urbero sanitarioa ekoizteko instalazioei aplikagarri izango zaie ordenantza hau. Bai, hemen energia elektrikoa sortzeko eta urbero sanitarioa. Bai, hemen ez dakit kontuz ez garen ibili beharko, ze berez, ACS dana urkorri sanitarioa iturritan daukagun ura, eta berogailuetarako daukagun ura,
horrek nolabaiteko izen ezberdina dute. Orduan, berogailuetarako ura ere hemen barruan egon beharko luke. Ez bakarrik ACS-a, ez bakarrik iturritarako, baizik eta berokuntzarako den ur hori ere nik uste dut ze horretan gastatuko da. Hori sartu bueno, guk ulertzen energia elektrikoa sortzeko ja horren barruan. Ez, baina energia, hemen badauz sistema batzuk, zera, plake hauek ura berotzen dute eta akumuladore batera eramaten dute. Berez, ur hori batzuetan ez da, edangarri ez da, baina bai erabili alda berokuntzarako. Orduan, baina ni suposan dut holan aplikatuko dala, esan edutetze. Bai. Kontsumituko dan ur guztirako bere izango duela. Igerilekuetarako, bai, hori bakarrik. Eta berri hori parkatu daten errakuntza horregatik. Bai, lasai, baina gogoratzen dut. Akatsa gure aktan jasota zegoen, baina etzan errealitatean horrela gertatu. Eskerrik asko, Alberto. Bale, 6. puntura pasako gara, Gatikako udaleko... Zuri bakatu, bai. Bizkaiko aldizkari ofizialera bidaliko dugu iragarkia, eta 30 egunez eskegita egongo da. Epe horretan ez bada reklamaziorik egoten, behin-betiko onartuko da, behin-behineko onartu da. Parkatu, Iker, zenbat egun? 30. 30 egun, bale. Eskerrik asko. 6. puntura pasatuko gara. Parkatu, puntu honekin bukatu baino lehenago. Bai, aztu zaite lenguan esatea, hori. Datena nazmendu horrek apurtxo bat ilundu ditu nire ideiak. Bai, zergaitik pasa diren herritar batzuk udaletin, nik badaukat erantzuna. Nik behintzat, deia jaso dut Iberdrola jente batengatik, esanez, hau onartzear dagoela, obari batzuk ere badaudela, eta udaletzetik pasatzeko informazio bila. Haren hitzak. Oso ondo. 6. puntura pasatuko gara. Gatikako udaleko udal titulartasun edo administrazioko bideen erabilera arrunta eta berezia arautzen duen ordenantza arautzailearen aldaketa hasierakoz onartzea hala badagokio. Gai hau ere bai, batzordean aurkeztu genuen, neka azaldu zigun, parkatu diktamena aurkitzen ari naiz. Hemen dago, baina txartu imprimatuta daukat. Barkatu, hemen aurkitu behar dut. Eskerrik asko nekane, listo. Hemen dau. Bueno, komentatu gendune moduen, hemen guk badaukagu ordenantza bat, eta ordenantza horretan saken inguruan hitz egiten dugu, eta baita ere errepide, bide publikoen erabileraren inguruan. Orduan, sakak ez ditugu ikutu nahi izan, aldaketak eta bar egin ditugulako azken urteetan, eta egokiak izan direla uste dugu, eta oraingoz funtzionatzen ari dira, baina bai egia dela, ez geniola behar besteko atentzioa jarri bidearen erabilerari. Eta uste genuen, hauen fidantzari aldaketa bat egitea komenigarria litzatekela. Azken finean gainera guk badakigu ze garrantzitsua dan gure bideen egoera ona bermatzea, mantenua ze karua dan, sekulako esfortzua egiten ari da Gatikako udala bide publikoak mantentzen eta hobetzen, eta uste genuen fidantza honen aldaketaz hori ere, mantenu hori bermatuko genukela, eta horregaitik proposatu egiten dugu fidantza aldaketa hau.
Bai, badakat, eskerrik asko nekan aurkitu dut, hemen da. 8. artikulua izango litzateke. Eta honen arabera, aldaketa diktamenean dago. Diktamen bate egin genuen eta hau da jasotzen duena. Gatikako udaleko udal titulartasun edo administrazioko bideen erabilera arrunta eta berezia arautzen duen ordenantza arautzailearen aldaketa hasierako onartzea hala badagokio. Zioen azalpena. Fidantzak eta tasaren prezioa eguneratzearen beharra somatu da udalean. Hau dela eta 7 eta 8. artikulua aldatzea erabakitzen da. Tasa 0,62 euro metro kubotan ustea proposatzen da, eta fidantzan kopuru ezberdinek metro kubikoaren arabera sailkatuko dira. Hain zuzen ere, kantitate horiekin, gehien, edo distantzia eta kantitate horiekin gabiltzalako azken urte hauetan. Diktamenak emaitza utzi zuen, abstentzioak Bildu 1 eta aldeko botoak GTIk 2 eta EAJak 5. Beraz, diktamena aldekoa da. Eta gaurko plenoan diktamen berbera mahai gaineratzen dugu bere bozketarako. Ez dakit nekanek zuk azalpen nik baino askoz ere hobeto egingo zenuke azalpena zure gaia dalako, ez dakit zerbait gehitu nahi diozunik esandakoari? Vale, eskerrik asko. Orduan bozkatu egingo dugu, Bildu. Bai. Vale, GTI? Bai. Vale, eta EAJ? Bai. Vale. Azalpena eman nahi dozue? A ber, nik... Zaron, Iker, Mikelek dauka hitza. Ez, baina ez dago ezer azaldu beharrik, osea, que... Además, nekanekin badau, holan izango da. Benetan, nekanek behar asko egiten dau. Eskerrik asko, Iker. Bai, lehen esan moduen antzekoa. Hau, aldaketan hasierako akordio bete ere, Bizkaiko aldizkari ofizialera bidaliko dugu, ipiniko dugu tabloien. 30 lan egunez reklamarziorik ez badago, behinbeineko onartuko da, behinbetiko txatu onartuko da. Vale, eskerrik asko idazkari. Eta orain, eskaerak eta... Gazetxo bakarrik, bale? Ni bakarrik lan ez dut egin, nire talde guztia bere lagundu dozte, bale? Eskerrik asko, nekane. Eta orain, eskaerak eta galderak baino lehenago, urgentziazko 2 puntu sartzea proposatuko dotzuet. Alde batetik, elkarten diru laguntza arautzen duen ordenantzaren aldaketa, eta beste alde batetik, martxoaren 8ko adierazpena. Lehenengo eta behin, gaien urgentzia bozkatuko dugu, eta gero gaiak banan tratatuko ditugu, udal batzak uste badu gai ordenean sartu behar ditugula. Biak batera bozkatuko ditugu, urgentzia zen nahi dut, edo banan. Biak batera? Bale. Bale, orduan, bai, Alberto? Bai. Bale. Eta, Mikel, GTI? Bale. Bale. Eta EAJ? Bai. Bale. Orduan, gai ordenera sartzen ditugu. Zer, Iker? Biak ez, barkatu ez, Juan Kareto bida, ez dut entzik. Bale, 2 puntuak gai ordenera sartzen ditugu. Lerto, bai. Bale, orduan, 7. puntua izango litzateke, elkartei diru laguntza ordenantza aldatzea. Eta hemen, bardin, ez da, pasadan batzordean komentatu genuen, jada, orain urtarrila otsaila artean, elkartei diru laguntza banatzeko dekretua edo deialdia zabaldu egiten dala. Eta 2020ko likidazioarekin eta gemintzela, bertan idazkariak detektatu zituen gure ordenantzan, gauza batzuk ez zetozela bat modu jator batean legearekin, eta beraz, arazo batzuk maigaineratu zituen batzordean bertan. Maigaineratutakoarekin gu ez gentorren bat, guk badakigu, juridiko kitzarto badago, aldatu egin behar dela eta egoki egin behar dugula, eta horren alde gaude, gauzak
legearekin bat egiteko, baina bai eskatu genion bestelako begirada bat jartzeko edo bestelako erantzun bat bilatzeko mesedez, berak proposatutakoarekin gure herriko elkarte asko kaltetuta ikusiko litzateke. Bueno, fidantza bat eskatzen zalako, tabar, eta bueno, denok dakigunez, gure herriko elkarte gehienak oso iturri finantza murritzak dituzte eta udalak emandakoarekin hein handi batean antolatzen dituzte urtean zehar antolatzen dituzten ekintzak. Orduan, bueno, gure elkarteak aldaketarekin ez kaltetutako bestelako proposamen bat bilatzeko legearekin bat zetozela eskatu genion. Eta horrela egin zuen gure idazkariak, eta proposamen bat egin zuen, honintzek zuokaz hitz egin zuen, eta proposamena ere luzatu zatzuen. Guzu azaldu, edo, mendekote, baina azaldu nahi baduzu honintze. Aurreko zemen nahi baduzu, Bai. Bueno, idazkariak proposatu zauen, ordenantza egin dezakegu aldaketa bat, ez? Eta printzipio batean legeak esaten dau 3.000 euro baino gehiago jasotzen dituzten elkarteei fiantza bat, abal bat edo eskatu behar zaiela, ez? Eta, bueno, hori alkateak esan dauen modure kaltea da gure elkarteentzat, azkenean gure elkarteak herriaren bihotza direz, eta euren ekintzei esker, gauza pilo bat egiten direz, eta ez gendun ikusten, hori abal hori edo fiantza hori eskatutea euren onurako eta gatikaren onurako izango zanik. Orduen, idazkaria egon zan kontsultak egiten, eta komentau zigun, berez, elkarteak ez daukiela patrimoniorik, ez, ondasunik. Orduan, hori jarri altzala ordenantzan, zelan elkarteak ez daukienik patrimonio hori, salbuespen modura ez zaiela eskatuko fidantza edo abal hori. Ordenantzan jarri eta aparte gero, deialdian ere arrazoitu beharko zala zergaitik ez zitzaien fidantza hori eskatzen. Hori da, printzipioz idazkariak esan zozkuna, ez dakit Iker gure badozu zeu zergaitu, baina arazoa edo ikusten genuen handiena zan, abala edo fidantza hori nola ez eskatu gure elkartei. Bai, printzipioz honintzek esan duna, ez? Bankuetxetan abalak jasotzeko, alde horretatik eragozpenak edukiko dituzte. Egia da abal pertsonalak eskatu litezkela, baina nik ez dut hori ikusten, bakoitza bere ondasun pribatuekin berme hauek ipintzen. Eta batez ere, base de ejecución del presupuesto zen 50. Horra epatzen ditut artikuluak. 7. artikuluan, horra amaieran, horizdeko zutena, udal aurrekontuaren exekuzio oinarrietan base de ejecución del presupuesto zen 58. artikuluan hori aipatzen da, eta diru laguntzen erreglamendu orokorrean, reglamento generalean, 2006koa, 52.1 artikuluan, aipatzen da deialdian arrazoitu edo justifikatu beharko dela, zergatik ez da eskatzen, hasierako berme hau. Horretarako. Eta orduen hori aldaketa hori, hemen aldaketaren hildo nagusia azalduta, eta gero deialdian arrazoituta, orduan bermearen bete behar hori, salbuetxita geratuko litzateke. Barkatu, eskerrik asko. Zehaztu direzan aldaketa hauek egingo liratekez gaur egunean indarrean daukagun elkartei diruz laguntzeko ordenantzari.
eta aldaketa hauek egitea eta barneratzea proposatzen deutzuegu urgentziaz gaur. Bildu? Bozkatu horretik gauza batea argitu nahi dugu, zalantza daukagu esaten dudanen, gogoz Euskara taldeak zalantza dauka, esango dizuet, zeinetan. Bai, parkatu. Nik ulertzen dut berdintasuna modu zabalean edo islatu nahi dala, bai? Orduan, seigarrenean, onuradunaren betebeharrak atalean, hor badaukagu 5. artikuluan nolabait esateko, hor zalantza dauzkagu zelan aplikatuko dan hau, beitu. Diruz lagundutako jarduerak sortutako komunikazioa hizkuntza inklusiboan egitea, argi dago. Eta erabiltzen diren irudietan emakumen eta gizonen presentzia orekatua eta estereotiporik gabea bermatzen saiatzea. Gerta daiteke, emakumen presentzia soilik bultzatzen den ekintza bat egotea, bai? Berdintasuna haratago doana, nolabait? Hori bermatzen dela. Claro, aurriritzi batekin hasten gara honen erredakzioan. Berez gizonezkoak gehiago izango direla eta emakumen presentzia orekatu behar dela. Baina ja izatez emakumen presentzia ziurtatuta eta gehiengo aldi batez ematen denean, olakoetan, olako redakzioak ez daukalekurik. Karo, kontrakoa ekar dezake. Ostras, orain, hoietan, karteletan, gizonezkoen presentziare bermatu behar da? Ulertzen didazu, ez da? Bai, ora, ni suposatzen dut hau, ala letara ez dala aplikatuko, ez da? Udaleko berdintasun batzordean azterturikoa da hau. Eta, honintze da, udal gobernuaren ordezkaria berdintasun batzordean, da berak azalduko dau zergatik erabaki dan hau txertatzea. Bai, Alberto, hemen ez da intentzioa, ez idea eta are gutxiago orain hastea honelako gauzekin zehatz mehatz egiten gauza da, Gatikako elkarteen ordenantza honetan, zegoen gitxi asko berdintasunaren alde. Orduen, bai komentau genduen, hona izango zala, ez bakarrik ordenantza honetan, ez? Apurka gure ordenantzetan eta gure eguneroko dokumentuetan eta abar, zeharkako gai modure berdintasun klausulak edo sartutea, ez? Orduen, hau jarri da, askotan, eta egiten dugu, nahi gabe, ez? Hiztegi aldetik edo imaginak eta, udaletik eta urteten direzenak, nahiko saiatzen gara nahiko kontuan izaten eta kontu zibili, ez? Baina elkarteen aldetik bere bai gustatu zaskun, apurbet gai hori ere bai eure kontutan hartzean. Ez da gauza bat puntuazioan edo sartuko garezena, ez? Baina bai uste dugu, eran batean sartu behar zala, ez? Apurbet kontuan hartuteko. Orduan, ez da gauza bat inori kalterik eiteko. Bakarrik, putzu bete kontuan hartuteko. Bai ikusten dugu, diru laguntza, medio eta ordenantzetan, eta jendeak ez dakit kasu da nitza ez, baina apurbet kontuan gehiago hartuten dauela, eta izen leikela era bat, honek berdintasun alorrean bere bai aputzu bete lupa jartzeko elkarteak eta ez da gauza zorrotz bat hori ez da gure ideia ez askoz, hori kontrara joango zen. Bai, gukalan ulertzen genuen, baina badazpada argitu nahi genuen, ze fase hori elkarte asko ja aspaldi daukate ja pasata, baina konkrezez. Zan nahi dut, nolabait hori ez, atzera bueltako nolabaiteko redakzioa, ez, ulertuta. Orduan, bai. Bai, dinot dokumentu biziak direzela azkenean horrek gauza, edozein momentutan egin aldogula aldaketaren bat, baina, ez dala izen ideia orain zorroztasunean jartzea horrekaz gai honeaz, ez bakarriko ez da.
konstanteak izan behar garezela, eta hor egotea bai. Vale, eskerrik asko Nintxe eta eskerrik asko Alberto. GTI? Baina añadi du gure neuke, osea, ez dela alperriko berbak egin dituna Alberto, ze askotan pasaten da hori testoetan, izan gure du izan hain zerak, estrituak eta azkenean hankea sartzen du por defecto, en vez de o por exceso. Eta gero dator idazkaria, eta claro, idazkariari Kristo montatzen dut zegu, errozi okita. Baina, claro, eta botan faltan, hori, parkamen bat eskatea publikoa gaurko plenoan, Ikerreri, beste gaian, pasadan gaian inguruan, tratazalako berak diskulpa eskatu zituen, baina, nik uste bere, gobernu batzordeak merezi duela publiko egitea, egite zuen orgulloak ez dutzu lehitziten, baina, bueno, apurbet. EAJ? Boskatzen ari gara. Bai. Parkatu, Bilduren boska zein izan da? Bai, eskoa. Vale, eta hurrengoko puntua, 8. izango litzateke. Parkatu lehizuri. Hau beti errepikatuko doz, azken aldiz ja, Bizkaiko aldizkari ofizialera berriro iragarki ipiniz, aldaketa badalako, jendaurrean ipinita, 30 egunez, badau reklamazio hori, behin betiko sonartuta, bale? Oso ondo, eskerrik asko. Gai zerrendako 8. puntua, martxoak 8 dela eta, Gatikako udalak adosturiko adierazpena. Hemen, akordio bat egon da talde ezberdinen artean, eta testu bateratu bat lortu da, eta horreri emongo dotzegu gaur irakurriko dugu eta boskatuko dugu. Irakurrean. Martxoaren 8. Gatikako udaleko adierazpen instituzionala. Krisi sistematiko bat bizi dugu, aurrekaririk gabekoa. Lehendik zetozen beste krisi batzuekin gurutzatu eta erlazionatu egiten dena. Besteak beste, ekologikoa eta zaintza arlokoa. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eustearen aldeko apustua egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du. Baita erakundetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Badakigulako emakumeek eta neskek eragin negatiboagoa izaten dutela krisi honetan, batez ere krisira zaurgarritasun edo diskriminazio handieneko egoeran sartu direnentzat. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko egunean, pandemiak eta haren kudeaketak baldintzatutako urte honetan, aintzat hartu beharra dago emakumeek pandemia eta beraren ondorioak borrokatzeko mundu osoan egindako ekarpena. Zaintzaren ardura emakumei egokitu zaie. Bai zerbitzu publikoetan, bai etxeen barruan, bai ordainduak eta bai ordaingabeak. Eta batez ere, haiek eraman dute krisi sanitario eta sozial honetan funtsezkoak izan diren zerbitzu askoren sama. Emakumeen artean ere banaketa desorekatua da. Klase sozialaren, arrazionalizazioaren eta migrazio estatusaren arabera. Gainera, kasurik gehienetan, egoera prekarioan egindako lanak dira. Kolektibo zaurgarrienetako emakumeei dagokionez, pobretu dira zentzu guztietan. Indarkeriaren aurrean babesgabeago daude. Haien osasuna okertu eginda eta zaintza lanean sama handiagoa da. Irtenbidea ez da pandemiaren aurreko egoerara itzultzea. Emakume gehienek lehenago ere bizi baitzuten diskriminazioa eta eskubideen urraketa. Orain da momentua pandemian areagotutako larrialdiei erantzuna emateko. Ondorioz, gizarteak bere aitormena adierazteko moduak konpromiso irmoa izan behar du. Berdintasunik gabeko banaketa bidegabe horri
euskarria ematen dioten genero arrakalak borrokatzeko konpromisoa. Desberdintasun horiek agerikoak dira emakumeek funtsezko zerbitzuetan egiten duten lanaren baldintzen prekariatetei begiratuz gero. Bada garaia, zaintza lan guztiei dagokien balioa emateko, eta aurrera egiteko erantzunkidetasun handiagoko eredu baterantz. Pertsona guztientzat ekitate eta ongizate handiagoa sortzeko. Horretarako, erakundeak koordinatu behar gara, eta bideak ireki herritarrek erabaki publikoetan benetan eta eraginkortasunez parte har dezaten. Udalak daude lehen lerroan, pandemiari eta hark pertsonengan dituen ondorioi aurre egiten. Eta liderrak izan behar dugu zaintzari eta haren hornikuntzari buruzko politika publikoak bultzatzeko orduan, erantzunkidetasun publikotik abiatuta eta arreta emanez gizon eta emakumeen baldintza eta inpaktu desberdinei. Horregatik guztiagatik, Gatikako udalak honako konpromisoak hartzen ditu. COVID-19aren ondorioak eta kolektio eta pertsona ahulenen egoera eta beharrak aztertzea. Besteak beste, bakarrik bizi diren adinekoak, guraso bakarreko amak, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak eta haurrak, familia eremuko zaintzaileak, emakume langabeak eta abar. Gizartean zaintza antolatzeko ereduari buruzko eztabaida bultzatzea, bizitza erdigunean jartzean oinarritzen den ikuspuntu feminista batetik abiatuta. Zaintzaren erantzunkidetasun sozial eta komunitarioarenzko bidea. Konponbidea bidegaragarria aztertzea eta ezartzea adingabekoen eta mendekotasuna dutenen zaintzari laguntzeko tokiko zerbitzuetan. Zaintza baldintza duin eta bidezkoetan egin dadin saiatuz edo eta erraztuz. Bai ematen dutenarentzat, bai jasotzen dutenarentzat ere. Emakume, nerabe eta neskatoen ahalduntze bultzatzea. Zaintza lanen balio sozial eta politikoa aitortzen duten komunikazio kanpainak egin etxeko langileenak bezalako errealitateak ikusaraziz. Udalaren berdintasun plangintzetan espresuki azpimarratzea emakumeen ahalduntzea, zaintzaren balioa eta hari dagokionez gizonek duten erantzunkidetasuna. Berdintasuneko tokiko politikak garatzeko eta generoa tokiko politika guztietan zehar lerroa izateko erabiltzen diren giza baliabideak eta baliabide tekniko eta ekonomikoak sendotzea eta babestea. Tokiko zaintza sare komunitarioei babesa emotea, kolektibo ahulenei arreta berezia jarri, genero ikuspegia aplikatuz. Eta azkenik, udalerriko emakume zein emakumeen elkartei jardueren informazioa erraztu, hala nola parte hartu ahal izateko aukera eman eta beraien iritzia kontuan hartu. Gatikako adierazpen instituzional. Eskerrik asko, bototara jarriko dugu orduan. Bildu? Bai. GTI? Bai, Eta EAJ? Bai. Eta eskerrak eman nahi dutxueda alderdi guztioi egindako ekarpenengatik eta aukido zuen prestotasunagatik. Webgunean eskegiko dugu eta martxoaren 8 inguruan antolatuko direzen ekintzekin bat, adierazpen hau ere bai izango dugu. Hurrengo punture pasako gara, eskaerak eta galderak, badeko zue zeu zer komentateko? Alberto? Claro, hemen bi gai dauz igualdea gauzak aldatzen ez diren bitartean,
jarri beharrekoak edo sartu beharrekoak ekarpenetan eta galderetan. Eta bada, COVID-ak zertan eragiten digun, zein egoeratan gauden, eta gero bestetik berri dagoen interkonexio elektrikoaren gainean, proiektuaren gainean. Interkonexioaren gainean guk udalak behintzat modu ofizial eta ez ofizialean berririk guk ez daukagu, guk dakigun bakarra da, partekatzen dugun WhatsApp talde horretan plataformako kide batek esan zigula Frantzian mugitzen ari zela, edo hasiak zirelaia mugitzen, baina guk ez dugu izan horren inguruan nobedaderik. Gure abokatuak hitz egin zuen plataformaren abokatuarekin, duela pare bat aste, kontaktua eginda daukate, baina oraingoz guk gogoratzen duzuenez, eman genuen katen erantzunaren inguruan eta ez dugu ezer jaso. Ez guk, ez norbanakoak. Ez dugu informaziorik izan. Da COVID-a dela eta honintzek kontatuko duzko zein dan minuto y resultado. 0-0 oraingoz. 0-0 gaude. Bai, 0-0 gaur gure semaforoa berdean dau, ematen dauzka datuek onera doazela, baina, bueno, alanta guzti kontuz jarraitu behar dugu. Azkeneko informazioa datuguna eta osasun arloan partekatzen duguna da, bakunazioan ganera, bale? Bai hasi direz deitzen 100 urtetik gorako pertsonei, gatikan ez dekogu, uste dut pertsona nagusiena dakogula residentzia batean 98 urtegaz, baina 100 urtekoa ez dakigu. Eta, bueno, esaten dozkuna da osasun arlotik, hasiko direzela deituten ere, bai, 80 pertsonatik, 80 urtetik gorako pertsonei, printzipioz ez dago zehaztuta oraindik nola egingo direzen txertaketak, baloretan ari direz edo joan osasun zentrora izan daitela Mundire edo Urdulizko ospitalera, oraindik ez dago itxita, badauz horre proposamen batzuk igual kotxean joan, kotxetik urten barik txertoa ipini, ez dakit, momentuz ez da argi zelan egingo dan prozedimendua. Beste kasu batzuetan ere, etxeetara joango direzela komenteu da, baina momentu honetan ondino ez da zehatz protokoloa fijaute, bale? Urrengo egunetan jakingo dugu, eta, bueno, urrengo martxoko komisiora suposatzen dut jakingo dugu zelan izango dan, eta komentauko dugu. Bai udale mailan langileak direzela eta jaso gendun pasaran astean eudeletik idatzi bat zeinek esaten zozkun etxerik etzeko laguntzaileei txertoa jarriko ziotela eta hauei 55 urte baino gutxiagoko pertsonak direzilez gure etxerik etzeko zaintzaileak, alkateak dino ez dakiolan, baina gazteago bat direz, ez direz. Bueno, printzipio haueri AstraZeneca txertoa jarriko zaie. Bai, hori da. Zer esan dut? 55. Ai, parkatu, 5, 55. Bai. 55 urtetik berakoak direz gure neskak, eta honeri AstraZeneca bakuna jarriko dotzie. Bidali zaie Osakidetzara iristeduak pertsorena, eta orain zuzenean jartzen dira kontaktuan Osakidetzatik eurekaz. Eta ja txertoa ipinten dotzea, eta bueno, ja gero bigarren dosirako bebai, eurekaz geratuten dire zuzenean, eta egiten daurie. Kasuan, gertatu jaku, momentu honetan etxerik etzeko laguntzaile bat bajan oki dogula, eta ordezkatzen dauen pertsona bat dauela, eta, bueno, eudelekin hitz egin da, bai komenta osozku, pertsona hau ordezkapenak egiten badauz normalean, eta aurrerantzean bebai, udako porrak eta datozen
hori datetan ordezkapen bat edo egin behar bada, pertsona hau ere bai sartuteko zerrendetan. Beraz, Gatikako udalak Osakidetzari pasatu dutxo 3 pertsonako zerrenda bat. Gero, enpresak eta holan kontratatzen dugu zenean ordezkapenak eta egiteko, honek enpresak bere ja zuzenean Osakidetzagaz pertsona horiek daki txartua be bai jarrita. Beraz, bueno, guk martxoan okiko dugu ja pertsona hauek txartuagaz. Alde horretatik hori da dakogun informazio momentuz. Eskerrik asko nintze, eta ez dakit zeu zer gehiago komentateko badeko zuen. Alberto? Kendu. Ez dakit, aurten pasatu ostea ez da ospatu, ez da? Pasatu ostea pasada, ja? Bueno, bai, pasada, bai, adibidez bakion egingo dute asteburu honetan. Zergatik inot eta lehengo eta zierara bueltatuz. Ezepan jasota daukagu ekintza planean, pasatu ostea egingo gendula, orduan. Posible den neinean gauza asko egingo dugu, baina ez genuen egoki ikusten aurten basatostea egitea. Bale, honegaz nik bai esan nahi dote plenoa bukatu baino lelau, orgulloseaena zela batere eta aztekotela inolako arazorik, publikoan barriro ere parkamena eskatzeko zeu hori, zinegotzi guztioi lengualdian, otsaileko informazio batzordean, oso gustu txarreko zeu zer ikusi zenduelako, nik badakit oso violentoa izan zala zeuen guztiontzako, nik idazkariegaz aukin hauen eztabaida, oso gauza motza izen zan, eta, parkamena eskatuten dotzuet zeu hoi. Nik eineban berba idazkariegaz, momentu hartan, eta bakotxak badaki zer esan zauen da zer egin zauen, eta holan gauz, baina egie da, zeuok, zinegotziok, bertan egon zinetenok, ez teko zuela horrelako zeu zer presentziatu behar, oso gustu txarrekoa izan zala, eta barriro be parkamena eskatuten dutzuete danoi, eta behintzat, nire partez behintzat ez da barriro pasako. Hori dekote esateko. Da, espadau ezebez gehiaurik, plenoa bukatu egiten da, bale? Aste bi barru